Kontuen ganberak gobernuak enplegua bultzatu eta langabezia jeisteko ematen dituen dirulaguntzak aztertu ditu. Gaur egun, langabezia tasa 10% ingurukoa da Nafarroan. Bi laguntza mota aztertu dira. Batetik, langabetuak kontratatzeko udalek jasotzen dituztenak. Bestetik, enpresei emanikoak praktiketan aritzeko gazteak kontratatzeko. Bien kudeak eta Nafarroko enplegu zerbitzuari dagokio. 2017tik 2021 udalek 21 milioiko laguntzak jaso zituzten. Enpresek berriz 8 milioitik gorakoak. Laguntza mota hoien bitartez, udalek 4.000 lagun kontratatu dituzte eta enpresek 1.300 gazte. Kontuen ganberak ontzat hartzen du laguntzen kudeaketa eta kontrola. Gainera, udal zein enpresek oso iritzi ona dute laguntzen eskaera eta justifikazioaz oso erreza baita. Txostenak diru laguntzen gizarte itzulera ere aztertu du. Dirutan neurturik, udalek jasotakoek ez dute itzulera positiborik. Dena den, kontratatuen garapen pertsonal eta profesionala hobetu egiten dute eta haren laneratzea erraztu. Praktiketan aritzen diren gazteak hartzeko diru laguntzek gizarte itzulera positiboa dute. Enpresen zein gazten iritzia da lana lortzea errazten dutela. Dena den, txostenak ezin izan du frogatu gazten laneratzea hobetu dutenik.